oso detentzio gogorra. Nik pentsatzen nire izan zela estado de excepción 75, ez? Baina bera kontatu didanez, izan zen 74an. Osa, nik justo iparraldean bizi nintzen eta geroxeago enteratu nintzen. Atxilotu egiten dute Gasteizen, eramaten dute Bilboko komisaldegira, eta Bilboko komisaldegien egon zen hilabete bat. Eta bera kontatu, bera ez dago asko kontatzen, baina nik badakit oso hilabete gogorra pasatu zuela. Hilabete komisaria? Bai, orduan estado de excepción zegoen mugarik egoteko. Hilabete bat egon zen. Justo hilabete bat. Begira zelan izan ziren gauzak, atera zen komisaldegitik, joan zen nire Osaba Iñakiren etxera, Bilbon bizi zela garai hartan, Bilbon bizi zen, eta nire Osabak ez zuen ezagutu. 15 kilo galduta, eta, bera kontatzen dau, interrogatorioak egiten zizkiotela egunero, eta momentu batean, ikusten zuten engrabe, mediku bat deitu zuten, eta mediku horrek egin zion konsulta bat, eta ipini zion benda gogor bat, bularran, gorputzian, eta gero, Xabier ja hilabete askatu zutenean, nire anaia Roman joan zan Bilbora beraren bila, eraman zuen Gasteizera, eta praiz medikoaren gana joan zan. Eta praiz medikoak esan zion, apurtu zizkiotela bi saieski. Eta benda horrekin, azkenean hori bi saieski horiek konpondu intziran, berriro ipini ziren bere lekuen. Ipinitako benda fuerte horrekin. Baina bi saieski apurtu zizkioten. Eta naia, da moduen, azkenean da oso nekue da. Kontatzen dago erdi brometa, baina seguro garai hartan izan zala oso hilabete gogorra. Komisaldegi baten hilabete bat egotia, bizpailu egun egotia gogorra zen, zaki imaginatu. Eguen horren beste atxiloketa, ipini behar izituzten 60 plazan. Anaia egon zen 60 plazan, baina hortik ja laster eraman zuten komisaldegira eta hor pasatu zuen hilabete bat. Baina horren beste atxiloketa zegoen, behar izan zuten 60 plaza detenituak kokatzeko nonbait. Eta gero esan ez zioten leporatu ezer. Azke utzi zuten, eta besterik gabe.